Iberdrola dorrearen azaletik argia sartu eta artea piztu da. 60 obra baino gehiago ikusgai, konpainia beraren ibilbidearen isla izan nahi du erakusketa honek. Bilbon hasita, 20. mendeko lehenengo urtetik, gaur arteraino. Sustraietatik hasiz, euskal artistak aurki ditzazkegu, Zuloaga edo Uzelai esaterako. Iberdrolak Espainian mailan lidergoa lortu zuen 50ko hamarkadan eta garai hartatik aurrerakoak ditugu Antonio López, Txillida, Tapies edo Barceloren artelanak. Eta azkenik egungo nazioarteko Iberdrola dugu. Bai Espainiako artea eta baita ere nazioarteko artea azken urtetan. Artelanak barnealdean dauden bitartean, bisitari bestelako ibilbidea proposatzen diete. Iberdrola erekinaren gardentasunarekin jolastuz, erekina bera artelana bihurtzen da.